Zumardi elkartea bain dela 2 urte jaio zan, eta gure helburua natur inguruko kirolak bultzatzea izan zan. Gune hau hartu genuen, eta urtebeteko lan baten ondorioz, garbiketa lana, auzolanean, Tolosaldeko hainbat pertsona, egindako lanari esker, orain, gune iraunkorra daukagu, piraguantzako gune iraunkorra. Aukera dago, hau erabiltzeko, zabalik dago, irekia da, jende guztiantzako. Nola? Ikastaroak martxan daude da, ume, gazte eta helduentzako. Bazkideak ere badaude, eta bazkidetza indezakezu, familikoa edo banakakoa. Eta bazkidean izan nahi ez baldin badezu, jakin, aukera daukazula ere bai, hontan parte hartu, piragoa bat hartu, eta alokairun bitartez, uretara juteko. Eta nola ez, piragoa bat baldin daukazu etxean, ganbaran, garajean, ez dakizu zer egin, ekarri honea, hemen gordeko dizugu, eta erabiltzeko aukera izango duzu, baizuk eta baita tolosarro guztiok ere.